Bidaia oro hasten da lehen bulkada batekin. Aldaketa oro hasten da erabaki batekin. Iraultza oro hasten da keinu batekin. Gasteizen, lotura industriala daukagu bizikletarekin. Baita bi gurpilen kirolarekiko tradizioa, eta bizikleta bidezko mugikortasunarekiko konpromisoa eduki ere, pertsonak nahi salgaiak garraiatzeari dagokionez. Bizikleta zoazenean, hiri garraioaren eredu jasangarriago bati bide ematen ari zara. Baina era berean, zenbait ondakin sortzen ari zara ezinbestean. Adibidez, gurpilak, aldatu egin behar baitira. Tokiko konponketa tailerren ondoan, ganberak eta gurpilatzalak jasotzeko sistema berezi bat jarri dugu martxan. Bizikleten gurpilek ibiltzeari inoiz ez uztea da proiektu honen asmoa. Hori dela eta, berreskuratutako kautxua, askotariko ekoizpen prozesuetan erabiltzeko soluzio teknologikoak bilatu ditugu. Hondakinen arazoa gure ekonomiarako lehengai bihurtzea da kontua. Zirkulua ixteko, zure gurpilak Gasteizko bizikleta sarerako seinaleztapen elementu bihurtu dira. Bizikletaren gurpila berbideratu dugu. Orain, berbidera dezagun beste guztia. Murriztu, berrerabili, konpondu, birziklatu.